Ikusiko dugu bideo bat, eta bideo horretan ikusiko dugu bitartekaritza saio bat nola egiten den. Ez da erreala. Ze bitartekaritza saio batean ezin du inork egon. Erabat konfidentziala da. Ezin du irakaslerik egon, ezin da kamera bat sartu. Baina ikusi duzu aktore oso ona ditugula, eta garai hartan bitartekari izienak roleplaying bat antolatu zuten, hori grabatu genuen, 7 minutuko bideotxo bat da, eta hori da orain ikusiko duguna. Kaixo, ni hor naiz eta behar berrena da, zuen nola izena zuen. Idatzi. Ez bai bitartekaritza etorri zate. Bueno, hemen bitartekaritzan daude arau batzuk, diala ezin dela eten bestea egiten honen, izango ikilek ez erabili, ahalik eta zintzuen izatea, ez egon dutak egiten beste jotzen, eta egia esatea. Eta zer gertatu zen? Gertatu nara, behaien kuadrilla esate gutela gugeala guaiak eta pija hartzen. Baina gero, behaien guteia beste esaten gugeala guaiak eta hola, tardun behaiek guteia guaiak. Eta hori maestatik egun, aktiboen no sentitzen. Eta irati zute ustez zer gertatu da? Pues que behaien guteia guaiak egiten, eta gero beti molestatzea etortzea, eta ez justu aritzen, beti behaienak inateatzea. Eta ematen, pues, dena beraiei durun gara. Orduan nik zuk esan duzunez, gertatua behaiek beti behaienak inatatzeala, zuek izuela pijazola, eta beti behaiek buruz izatea dena. Eta zu esan dezuna, da behaiek zuei pijatola deitzen zuela eta gero behaiek iteiala pijak ez da? Eta hau nindikan, noiztikan pasada? Kurtsu hasieratik, gariak sortu zianetik. Eta irati hau gertatzeanetik nola sentitu zera nola sentitzea? Pues así, porque beti behienak inatetzea eta betzako ez da justoa. Eta gaizki. Eta zuene nola sentitu ziren? Nik pixkat, asale hola sentitzen nahi ze behaiek, pues, guri, martzen, igual pixkat pijak edo bakea, baina gero etzeguna gustatzen da besteen gana jutea, esatea gutu gara pijak, eta horren pixkat gaizki sentitzeko. Eta zu irati nola sentituko zinen ane bazina eta berdina egiten ane egin dio zuen berdina egiten bazia zuen? Gaizki, minduta, ez dakit, jakina jendea gozatxarak seritula zutaz, preocupatuta. Eta zumanen nola sentituko zinen, irati izatea zinen? Egia esan ondo ezkintzan sentituko ze, norbaitek baztertuta uztea edo ez da oso egoera ona. Eta irati izugu nola pentsatzezu katazkau konpundu daitegeela? Hau aztea eta berriz jonde ematea, molako zer nahi ze... berriz jonde ematea netzako egokia izan. Eta zuriane ze konponbide bururatu zaizu? Bueno, nikanek esan dudakin ados ez, baina nire bai bururatu zait, lehen kuadrilla, bi kuadrillak ondo emate ginean, ez da, orduan nire iruditzen zait, pixkat demoratzea juten ginean, gatazkau sortu baino lehen, nola denak ondo emate ginen, zaki, poliki, atxalde baten gehatu dena batea, edo kirikinoa juteko, eta hola, juntazioan gariak, ondo ematea behar. Eta zuek biak behar dituzuen konponbidetatik, zuentzat zein izango zen egokina? Nik ane gizan denako egokia zen, ze egia da lehen ondo ematea ginela, baina kuadriak initzen batu da nuke. Zenia dosna, baina besteke bai, ustez
zuriane ze iruditzen zaizu irati esan duna? Bueno, ni iratekin ados nago eta lehenengo bakarriaki planteatu behar. Orduan zuek bi aurkitzen gozue bakoitzan bere kuadriakin eta posible izaten bada esango jozue ber larun baten gelditu arratsalden zerbait egiteko. Irati zutuko denatakoa zera? Zeia. Eta zu hone? 26 antakoa. Zenek izan zuen bitartekaritza etortzeko? Guk eta ez ditu baina. Hemen bakoitzak sinatuko zuen. Importantea zaizue beteko dituzue bi horri hauek. Hauek dira gure lana baloratzeko. Bat da gutxina eta lau da izena edo jarri da? Espero dugu arazo bat konpontzea eta hurrengo batean negazue etortzen. Hau izaten da, bitartekaritza saio bat, eta gero jarraipen bat egiten zaio kasuari, lau edo 6 aste bitartean.